Txorieneko ikusen txule maitagarriok, ongi etorri beste astebetez txorienera, astelena eta topera hasiko dugu, behar da moduan. Bai, nik bihar dut, Ba, petxo, goratzen za ez esaten lehengunean gure lankide batek. Lehengo astea bukatu genuen, hamburguesak, ingen ituen donutzak, eta jarek esaten zuen, agia gogorra izango da, Bueno, gaur ingo duguna, tofu kurri veganoa, basmati arrozarekin. Eta ez botolan eskurak burura. Benetan, errezeta hau etxean probatu eta oso goxoa geratzen da. Eta ero froga ingo dugu gure lantaldekoarekin. Bai. Eta ez dakit, hombre, grabatzea mobiakin ondo, zarpegi jartzen da. Grabauko zau da, Instagramen jarriko zuk jarraitu, abildua txoriene, eta han jarriko. Ikusiko zuezelako ondo, agertzen da tofua jaten, gure alez. Zeolako batzuk izan ditu, hemen behin ere erabile genuen soja testurizatu daiteko olako, nola da? Pintxo batzuk edo? Boloñesa bat. Bitu. Gaur da eguna etxean ninten duela. Esan du horregatik igual etxetik botako dutela, baina, bueno. Guazen gaurko errezetara, eta, bueno, esan dakoa. Tofu kurri veganoa, basmati arrozarekin. Nola egingo du? Lehenengo basmati arroza martxan jarriko du. Hortarako basmati arroza garbitu, egosten jarriko dugu, eta gero, behin egosita dagoela, salteatuko dugu limarekin, kuminoarekin, eta piperbeltz ale batzuekin. Gero, barazkiak, tofua, dena moztu ingo dugu xerra finetan, eta dena prest daukagunean, jungo gara, wok batean, aurrena tofua salteatuko dugu, aterako du kanpora, gero barazkiak salteatuko ditugu, gehituko diogu horri kurria, koko esnea, salda eta soja saltza, dena batera iragiten eukingo du, tofua gehituko dugu, eta bukaeran, baba batzuk, eta nahaztuko dugu, platerrean atarako dugu, basmati arrozarekin. Tita. Orduan, errezeta harina, holan igual, asteburuko, asteburuko gauzak garbitzeko. Hori da, ez? Hori da. Baiz, asteburua, asteburua da, eta... Disfruta inbida, bai. Zoitik. Bueno, honekin me disfrutatu da, berdin, Bai. Patri, honekin, eta errezeta berdin hau oso tipikoa da oiaskoarekin. Hartzen duzu oiasko satia, moztutzen duzue, haragiarekin bebai, txerrikiarekin indezakezue baita, salteatu, eta tofua beharrean, zuek pentsatu hemen egongo zala, hori, oiasko paparre atal batzuk, ero txerriki gixau baiteko indio jarrean nahi duzuen. Azkenean, jendeak aurre iritzi asko dauzka tofuakin, esaten dago, ez daukala zaporea hundirik, eta igual aspergarrixa dela, baina niri presentakat azkenean dauka zapore neutro bat, pasta da arroza moruan, orduan hartzen dau, jarri bihotzasun zaporea, ez? Kasu honetan, zuko saldu esuna. Bai, hori da. Eta horre dauka ona. Eta, gaur basmati arroza erabiliko du. Basmati arroza justo da, arrozen artean esaten duten holan zapore gehien daukana eta bereziena, ez? Bada arrozen luze bat, baina hango indiane ekoizten da, eta hango hizkuntzan da gehien bat hori izan nahi du, ez? Usaintzua ero zaporetzua. Eta zein bar dugu, prozedura beti, arroz guztiekin egiten dut etxean, baita lekalekin, ohitura ona da, garbitu. Garbituko pixkat, almidoiak enduko digu, holan askeago geratuko zaigu. Behin garbituta, hemen dauzkat 200 gramo arroza, 250 ura. Jarriko du hemen irakiten, tapa ez dugu inoiz altzatuko, sushi egiten danean moduan, egosi ingo da lurrunetan hor. Eta hori, 15 bat minutuan, preste hongo. Eta salteatu ingo dugu, nahi ditugun, espeziekin. Orduan, garbitzen hasiko gara. Tofu azkenean da, elikagai bat, dala merkia, oso osasuntxua, da lehen esan dugun moduan, erosein saltxakin, erosein zaporekin jarri zeikena. Jarri zeike lagungarri bezala entzalada baten, jarri zeike saltxa batekin, jarri zeike hori arrozakin, pastakin, azkenean gauza asko onartzen ditzu bai. Eta tofu ezberdin pila bat dauz. Badau tofu bat, dala leuna, azkenean supermerkautan da, igual, bat edo bi aukitzen dabe, baina tofu mota bost desberdin dauz, eta doiaz leunetik gogorrera, ez? Holan daukei mota desberdinak. Eta leuna dara tortilla moruan jarri leike, holan zapaltzen soia egurrezko koiara batekin, espezekin, eta geratzen da tortilla frantzez vegano bat bezala edo, eta, ez da utxarton, benetan, Akit igual, holan entzuten dozunean edo igual, etxuri ez tala honena, baina ondo dau. Eta garrantzitsua, tofuarekin beti itxura dauka gaztan eta holan. Baina beti kozinatu inbar da, ezin da otzian gordinik jan. Labeti pasatu, egosi, salteatu, nahi duzuena, baina
beroa sartu inbar zaio. Eta hori zeba. Hori zeba. Ez da digestionen dako ona. Beti, ze hori, nik ikusi izan orain espabilatu dute, baina inoiz, herriko jai batzuetan da hori, hasi zirenean aukera vegano ematen jendean dako, tofua hola hartzen zuten, mozten zuten zerratan, da tofu bokat, ez da ekizer, barazkiekin da. Hotza? Hotza, bai, horregatik, beti kozinatu inbar da zerbait. Kau, jendeak uste zuen, hau da, gazta veganoa. Eta veganoak jaten dute, ez itxura dauka, baina... Eta naiz eta plantxa, oza, naiz eta entxaladako edo izan, bai, plantxatik pasau dira. Eta esan dugun moduan, da, elikagai bat oso merkia, azkenien, supermerkatutan, da, den da, asiatara askotan be, euro batera edo, euro terdira dau tofu blokia, 500-450 gramo edo, eta dauka 8 aminoazido, dauzka mineralak, dauka, hemen jartzen da, burdina, kaltzioa eta B1 vitamina. Beraz, da bai oso elikagai osua. Eta proteina asko dauka, beraz, veganuek eta vegetarianuek jate dituzte, aragisa biharrien, edo aragisa da arraia biharrien, proteinak lortzeko euren dietan, eta jende helduantzako bepatria oso interesgarria, ze jende helduari askotan gantzak eta kendu horri izaten dute kolesterola eta altu, eta kontu honetan gantzik ez daukagu, koiperik ez daukagu. Orduan, alde hortatik jende helduan dako bai, proteinak sartzeko beste modu bat. Eta benetan, horrela bakarrik, bai, ez dauka holan fundamentu, baina salteatzen baduzue, saltzen batekin gehitzen badiozue, arrautz estatuta pasatu alduzu, irinetik eta arrautzatik gero tomate saltza batekin, betiko zerbait erreza inalda, ez da zetan izan behar kurriarekin ero ez da itolako zerbait, esan ezagun zuentzako igual arraro bagoa, gure betiko saltza berrian iprestatut, egin nuen salda bat alga batzuekin, itxaso zaporea eman nion, eta eroin nuena arrautz estatu, eta gure betiko saltza berdia, berakatza, perresila, eta oso goxua. Eta marmitakoa legunean bezan nuena, baita inalda. Ontxe gainera, zigorrek beti, basilatzen doztanean, nik, ez dakit, zeo zeitzen dotelako, sukre barik, edo gluten barik, nik bera jo, izorratzen dut, esate dut, hau zera, sukre barik, eta nik esate dut, bai. Zuk, oindala egun batzuk esan duztasun, tofu marmitakoana, oin tofu ez dakizena, orduan... Tofu marmitakoa zan, la kuadria batu ginelako, eta han batzuk veganoa zeuden, orduan gaur egun, urte betetze festetan da, umentzako iten ditugun moduan, gaur egun bizkotxoak arrautza gabe, glutenik gabe, eta ez da izan, aukera ezberdin jaman nien lagunei, bereiek gozatzen. Ondo dau. Bueno, barazkia jongo naiz, xerratan mosten, Ordan, ekusteko moduko ataletan. Ondo. Aguan sartzeko tamainakoak, eta oin bar duguna da, beti guokean ero zerbait bar badugu, azkenean guokaren berezitasuna bada hori, zerbait zu bizian kozinatzea. Horretako, eukin behar dira beti, erabili behar ditugun osagai guztiak prest. Kasu hontan, ingo duna da, barazkiak xerratan moztu, tofua lehortu ingo du pixka, zebestela horrek ekartzen duen paketean, ezetasuna ure ekartzen du, hemen salto ingo zigun. Orduan, lehortuko dugu, karratuta moztuko dugu, onduko dugu pixkat, eta dena prest daukagunean, basiko gara tofua salteatzen, eta ero barazkiak, eta, gero izango da, dena gehitzen, hemen dauzkagun osagai guztiak desagertu arte. Oso da gero desagertuko da platera bez, janin biko. Hombre, oski. Hori da froga finala. Txorienen, eta ez dana jaten hemen, lasai itxea jungo da, eta han jango da, bota sekula. Eta, hor, gero, zalantza dau, asetuko garen, edo aurre iritzi asko daue tofuan inguruan, ez dauela asetzen, ez? Edo janitzen dozula, eta etzarela betetzen, baina hori, sekulako kontua da, ze honek beteten dau. Hombre, no, que ez dauela betetzen. Hori izaten dau jendeak, igual pentsatzen dela plater bat harina, eta ez dauela betetzen, dela gauza bat, janseikela moruan, ez dakit, barazki krema bat, edo entxalada holan harin bat. Baina eskenian, plater honek konsistentzia badauka, eta... Trinkoa, gainau, hainik du, tofu trinkoa, zuk esan duzuna, dauz tofu ezberdinak, eta gu egia esan, Japonian, jendeak esaten gastronomia eta, handanok esautzen duzu, sushi, arraia, ze ondo lan egiten dute, baina guk ekarri genduen handik, esperientzi gastronomiko garrantzitsuenetakoa izan ginen, jatetxe batean dena tofua zala, eta harrituta, baina jaken duen hamburguesa bat, hamburguesa, nik ez dut aragi hamburguesa hain xamurri jan, inoiz eta hain zaporetsurik, ikusgarria. Eta dena zan tofuarekin indata, tofu ezberdina daztatu egin nituen,
ez dakit zenbat eratara prestatuta, eta dena zegoen, esaten zuen, baina tofuarekin egiten aldute. Nik uste dut, ekarri bidegula tofu errezeta desente, ze holan alesei iritzixa aldatzeko. Da ingo tofuakin, da ingo itxugu errezetak askotarikoak, ez da? Baina, zu sartu urrengoa, bale? Ni Vale. ja gaur gaizki. Urrengoan nik sartuko, gaur lasai. gaizki behiratu. Orduan, basakitzun, hau tofuak asetzen dauela da, ez dauela asetzen gabizenian berbetan, bakizut dauela ikerketa bat, nun tripek zarata ataratzen dauenian, zu goze zarenean, eta ez dakitu noixian behin, eta ikusten dozula jendia, askozbe politxaua. Politxa? Ez dakit, ikerketa batzuk dauz, nire ez japasau, ze froga itxeko ez, edo ikerketa hori itxeko, inzaben froga bat, eta utzi zen itxutzen, emakume da gizon asko, 12 ordu bazkaldu barik. Zer janga, baraurik 12 ordu. Hori da, 12 ordutan. Bai. Eta ondori hori atara zabien, jendia politxau esala, eta ez dakit. Osa, parabaldi bat eta gero hartu eta behitzen zutan. Bai. Osa... Nik ez da sekula frogatu, ze ontxe badago oso modan hau, ayuno intermitente deitzen dana. Bai. Eta da, dieta antzerakuak, edo, ze jartzen dago, ze ederrak zareten, hau goze da. Honek ayuno intermitente egin dago izenetan da. Bai, neko areako batek esaten dago, izaldeko ordu bisetan be, holako antzeko sensazioa gertatzen dala. Bai, ez da, baina hori igual beste gauza baten gatita, Bale, ez da. Igual hori horrek jan dauzeoz edo edan dauzeoz. Orduan hori daukau, ayuno intermitente hau, ontxe oso modan dauela eta ni ena sekula egon, ze hortarako 16-18 ordu inbitxuztu janbarik, eta gero zure eguneko baskarixa eta afarixa, egin, baina adibidez, afaritik urrengo baskari arte, ez zebe janbarik egon bizar, da hori antza, batzundako, da nutrizionista batzundako, ona da. Baina zuek etxien olako gauzarik itzen bozue, profesional baten gana jobio zue, eta eurek emangotzue aholku ona. Etzarie inolatan fidatu bir, Instagramen ikusten dozuena, edo guk esaten duguna. Zuek joen profesional baten gana. Hori askotan esaten, leho eta behin, ezer baino lehen, hemen ikusten dauzue, garizain zuriak, bakizue hemengo beko kirtena, izaten da, oso aritzua, eta nik normalean kremak ite ditut, gaur ez duko erabili behar ezertako, ze ez dut behar. Tira egiten da, noiz jakiten da ze zatidan trinkoa eta xamurra? Justo hemen, hemendik. Hau dana, izango zen oso gogorra eta aritzua. Orduan, hola moztu eta listo. Eta ez da dit, inoiz ikusiozu garizain zuria ere inda? Bai. Belar batzuk angora antzat, politxe dira. Bueno, garizain zuriak hauekin goitu dana, hauan sartzeko tamainako pusketatan ingo dugu. Jengibre ere birrindu ingo dugu, laukitxotan ero moztuko dugu, baratxuriak ere bai, eta pixkanaka, itxura hartzen doa. Hemen patri, baba jarri ditu. Errezeta hau, inalda, nahi izan ezkero, iderrekin, ero olako zerbaitekin. Orain baba garaia, ez da, azkenean babak orain ere iten dira, neguan ere iten dira, eta udaberrian jasotzen dira, baina, askotan esaten duguna, barazki xostuak alternatiba oso interesgarria da, ze azkenean jaten duzu urteako edozein sasoitan, garaian, freskuan jasotako barazki mota ezberdinak, ez? Eta gu, baba hauek izostua dira, baina gero ingo dituana, egozi gabe ezer gabe, salteatu ingo ditut hemen pixka bat, eta listo. Ilarrakin ere inalduzu dago, nahi duzuenak. Hor, aukera, zuen zu. Oso ondo. Azkenean zuk, bota inditzuzu honek kirtenak, Bai. Baina adibidez, etxian basauz eta hola, niri gauza bat guztetan jatena itxia, holan diru aurrezteko da badakizu. Nik sartze ditut holan zip poltzatxo baten, Bai. oskailuan, orduan, adibidez, itxen dotenian, hori horra saltzen dut, poltza horretara. Eta gero salda itxen dotenian, jarte dut oskailutik ataratzen dut, eta azkenean, sobra hau jaten barazki danak, azkenean piper punta bat, ez dakit tipula, laurden bat, gero kitela ez dutela erabili ere, edo olako kirtenak, edo porruan berdiak, edo gordetzen noia holan txiki egin da, oskailuan, eta ordoiaz, igual, azte baten edo bi azten. Eta gero salda bat itxen dozu horrekin, eta behitu, super ondo. Aero, krema bat dituko. Krema bat itxeko, krema bat, baina, nik askotan ez dakit jarte ditut olan nazketa apur bat arraruak. Igual ez die kreman dako oso aproposak edo oso gozuak, beraz nik saldarako nahi xau ditut erabiltzea. Baina bai.
Eta zontxe jengibriekin. Jengibria beti, bueno, bakizu, zuritu inberdala, jengibria ere, birrindu beharrean ingo ditu dena da, baratxurian atal berdinak edako ditu, tamaina berdineko atal batzu. Laukitxo txikitan. Bai, eta hau ere, ingo duna, salteatu. Oin lehengo hotzak eta datozen hontan, jengibria infusionatzen baduzu ero uraekin, estarrirako eta, gauza interesgarria da. Orduan, erosten baduzu jengibria errezeta egiteko, inaldozuena da, berdina, betxa hau irekide jarri da, ingo duna jetxi, eta sartuko dutzat, 14 minutu. Ja denboratxoa dara hor, eta listo. Hori gero. Esan dugu, tofua lehen esan duzu ez, zure herriko txosnetan da gazta moruan erabiltzen dabela, eta azkenian prestak... San. Ontxe zaitxe joan. Oin ikesi dabe, eta oin kozinatu iken dabe, eta badauz, aukera pila badauz. Bai. Eta jaixetan, postu vegano onak egoten die, orduan, ontxe gaur egun. Lehen zauzu, jendeak erabiltzen zauela gazta moduan, da azkenean prestakuntza oso antzerakoa da, ez? Ze gazta egiten da, beixan, ardixan, edo, animalixan esniakin, ez? Eta hau egiten da berdina, baina soja esniakin. Orduan, soja esne fermentatu egiten da, zapaldu da bloketxo baten jarri, holan, egosi arte, eta... Alga batea ziten dabe, horrekin, eta ero, berdina da, una prozedura berdina da, eta gero blokeetan da. Gero eta samurrauak, gogorrauak, lehortuak, gazta moduan, gazta freskoa dauzkago, gazta lehorra dauzkago, tofua ketua ere badago, tofu ketua badago. Da espeziatua be, bai. Espeziatua. Baten dago eskaiakin, igual tomate deshidratatuakin, eta holan, badauze oso gauza interesgarritxak. Mundu bat. Benetan. Eta hori soja esniakin itxendan ez, jende asko bai pentsatzen dau, dala igual Asian, produktu asiatikoa da. Asian asko erabiltzen da, baina kontsumitzen dan, edo fabrikatzen dan, edo itxen dan herrialde haundixena, edo nagusixa, Brasil da. Argentinan pila bat zeuden, gainera arazoak zeuden, baina zean izien pila bat sartzen, soja, gaina transgenikoa eta hori, baina, nik egia arduratzen dit, Brasilekoa, ze azkenean Brasilean, basoak eta bota dituzte, soja landatu alizateko, eta palmarekin berdina eratu da. Palma olioa ekoizteko, palma olioa dena daukala, hor hainbat eta hainbat baso desforestatu indituzte, sartu alizateko horiek, eta... Ezkenean kaltegarrixa da, ze naturai bebai, kaltia itxinotza adidez, Brasilen nik dakidanez Amazonas eta inguruan jarri daue bakarrik landatu leikela 120. 120 maksimo bezala, soja landatzeko. Eta gero badauzela proiektuak eta, uste dira, 1.600 milioi zuaitz landatzeko, gero eremu hori berriz balixo garrixa izeteko edo berriz berpisteko. Egisa da hola numero hori entzun da, handixa ematen da, baina horren handia da Amazonasa, eta horren beste zuaiz bota dituztean, seguru izango dela bota denanen eren bat, ero gutxio izango direla zuaiz guzti horiek, ez? Ezkenean gutxi dena da, ez? Ez dakit neurri horrek nahikoa izango dien, guzti hori berpisteko edo, baina, hor dauz, azkenean... Izakiak lan handia, inbardu, azkenean sojak guk jateko, baina askotan bebai animalixen elikagaia dalako bebai erabiltzen da, eta elikagai merkia da, beraz geixena erabiltzen da animaliak elikatzeko. Eta nigo horatzenaz, duela, ez dakit, 20 urtero izango zen, soja hor, borbor, soja esnea, ez? Soja edari vegetala borbor jarri zanean, toki guztietan ikusten zen, da bakarra zan. Gaur egun ez da entzuten horren beste, nik uste beste edari vegetalek, tokia irabazi diotela, eta ikusten dituzu, dendetan eta soja esneak beti daude, baina nik uste jendeak gehiago juten dela, beste batzuetara, oloana, arbendolena, eta ez da entzuten hain beste, soja esnea... Nik esango zut beste, ointxe, gabizela inglesa praktikatzen denboraldi honetan, esango zut beste hitzat, hori mainstream bihurtu da. Zer da mainstream? Mainstream da, betikoa, ez da humodan, da betikoa. Orduan, soja esnea lehen hipsterra zan, zuri hamsterra gustatzen gatzu esati, baina hipsterra zan. Horrek histori bat dut batzetik, hipsterra, Eta ointxe mainstream bihurtu da, ez ointxe nire amama Juanik eta dana ezagutzen daue soja esnia. Oindala igual 10 urte pentsako esan, hauze gauza erraro, baina gaur egun bebai, hori, edozein etxetan da, edozein supermerkatutan dau. Eta ointxe badauz, hori beste esne batzuk, ez? Gatza eta piper beltza, ondu indugu. Zapore hasi garaia sartzen honi pixkanaka.
Guk orain salteatuko dugu oliba olioarekin. Kontutan izan, normalean herrialde horietan, Asian da gehien bat iten da, ekilore olioak, palma olioa, eta olako olioak erabiltzen dituzte. Ez dituzte, oliba olioa esan, hemendik kanpo, nik horatzen naiz Frantzian lan egiten nuenean, orain Frantzian aldatu da, eta gero eta gehiago sukaldariek oliba olioa erabiltzen dute, baina lehen ez zuten erabiltzen esertako. Lehen gurina. Gurina eta ekilore olioa, esate zuten, gurinan zaporera inda zeuden beraiek, eta oliba olioa fuerteegia zala kozinatzeko, zapore gehiegi ematen ziola osagaiei. Eta ez zuten oso gutxi erabiltzen zen oliba olioa, eta gainean garestia zen. Eta, bueno, oin eta supermerkatuta ero dendetara juten zinen, da oliba olioa oso gutxi ikusten zen. Da gaur egun ja badago, gehiago, garesti, baina ikusten da, ez? Eta hortan ere aldatu dira, eta sukaldariek erabiltzen dute, azkenean oliba olioak, bueno, ematen dituen zaporeak eta nire bintzat, maite ditut. Eta extra virgina dana? Etxean hori erabiltzen dut. Nik hori, baina danatarako. Jendeak esaten dago, hori igual bakarrik entzaladarako, eta gero bestia ingo, igual xuabi hau batekin, ez? Nik danatarako erabiltzot, extra virgina. Nik patre bizio gutxi dauzkat. Gutxi, baina urtean 2 aldiz jaenetik olako eskatu iten dut. Kaja bat olan berezia zehartzen ditut, dago web horri bat oso nadana eta dauzkate hango bereziak, ez? Hori garestiak, oso garestiak, baina kara, botila batek irauten du pila bat. Eta oliba olio horiek, hola nekazteak kapritxoz probatzea ezberdinak, eta holako kaja bat 6-10 botillakin, zoragarria. Eta azkenean bebai, hone bebai, etxian daukau, eta dauz Araban, dauz Nafarroan, eta dauz, pila bat... Karo, zer gertatzen da, eskatzen dut hau, Naparra beztakoa ona badaukagu hemen egunero, Bueno, listo, sartaia woka martxan jarriko du. Ez daite onzaten inoiz olako jatetxe batean woka erabiltzen dutena, izaten da olako zu bizi bat, azpian, eta egiten dana da, hori, egurrean, zu olio pixkatekin kozinatu dena. Ingo duna helengo eta behin, zandakoa. Tofua salteatuko du, gero plater batetara batalako dugu, kontuz, eta jarrituko du gainerako barazkiekin, kolorea eta egurra ematen. Eta, ez duzu usaintzen, baina basmati arrozan usaia onantza dator. Eta benetan usai berezia daukala eta oso goxu bat. Eurra honi, venga, beldur gabe. Lehen gabizen beroitzen desforestazioen eta holan, eta azkenean esan bidabe bai, Euskal Herriko basuak oso ondo zainduta dauzela da gure mendixak. Gero ez da baina hemendik mesedez eukalitua sartu duten guztia, eukalituak kendu, sartu eukalitu gehien, mesedez, eskatzen dizu hemendik, nik eskaera bat. Bueno, soja estan bitartian, eta hori da, ez dakit zuk asko bidaiatu dozunez, igual egongo zinen holan Amazonas aldien, edo? Ez, egonaz telebistan bidez. Osa, ikusten, programak hainbak Amazonas, baina bertan ez dut aukera izan, jateko. Beito. Egon zara? Ni ez, uda honetan Kolombian egon zenez, gu 3 aste egon ginen da asko ematen dau, 3 aste diela, baina azkenean herrialde oso handixa da, eta gu ez ginen hurbildu, baina ezagutu genitxun talde desberdinak eta egon da zien Letizia da olako dau erritxo bat, Kolombian dala Amazonaseko sarrera bertan, eta jende asko egoten zen da esaten zaren esperientzia politxa zala, zezkenean gauian, kanpinden da baten, dana isiltasuna, gaua, basoko zaratak eta, hori, igual pasaurik egatzen onena, pumaren bat edo espadator zure... Nik pumakin hobeto eramaten ez, ni hori... Hori da, udako zaratarik okerrena, zulo zauzenean, da ez dakit, hemen gure burmuinan zardago, baina derrepeten da... Ja... Kao, jeikitzen za, eta hori aurkitu arte, ez da hogea, ez da pakeri. Ontxe badauz honek entxufiak eta gauzak eta... Horre funtzionatzen dabe. Ez dakit, nik etxian badaukat eta... Bai. Ondo ibiltzenaz. Bueno. Baina, hori polita eta raro izan barra berean, nahi dut esan gu ez gaude ohituta olako soinuak eta entzutera. Eta ni daukat, kuadriako baten, esperientzia, Durangotik juntzala baserrira bizitzera, eta lehenengo hilabetetan ezin lori gein, ezaguelako ezer entzuten. Eta raro haiten zitzaion, zu oituta zer, beti kotxia, gero ez dakit ze zaratak, ez kaleko, iriko zaratak entzutera, eta batean, kri, txerri-txerrixak, ez dakit ontza, ez dakit gaueko hauntzan ez dula, olako eta... Eta horrek edo azkenean, ezagutu bideen soinuak, ez? Hiri baten ez entzuten, eta...
guan, bueno, haman baserria dago erreka onduan, eta isa baserriera goia zenean, claro, ja handik kanpo bizigaren ez, claro, erreka denbora guztia entzute, oso, zeniko itxura dauka gaina peti lehiua zabali loitia gustatzen jat. Eta trena, pai pasatzen dan, trena daukagu, txetik, 300 metrora. Hori, lehen, han bizi nintzen, enuen entzuten, eta hain pasatzen dan guztietan entzuten do, baina Dolby Surround. Lehen enuen entzuten, eta bertan bizi ginen, baina, da, egin iken zara. Bai, azkenean oitu itzen zara. Jendeak asko jartzen dau, eta lo itxeko eta soinu horreik. Igual jartzen dau, ez dakit YouTubeen edo bidixoren bat, igual, ez dakit. Musika laseigarria. Bai, musika laseigarria, errekan zaratak, edo natura zaratak. Eta asko jartzen itxutze, lo itxeko. Beraz, zuk badaukazu, hain urbil, lehiua zabaltzeko da hori entzuteko, azkenean hori luxu badabe, bai. Hori saldu inaldot, grabado gumaten audio bat eta saldu. Bueno, igozeike YouTubera ez dakit ordainduko zuen zehose, baina, bueno. Bueno, gure tofua geroko prest. Eta hori oin ja horrela jateko moduan dago. Katzez eta piper beltzez ondu dugu, salteatu dugu, hori jateko moduan, alez, lasai, orain dikaz. Jateko moduan dago. Proukot, satitxo bat? Berua dago, Patri? Bueno. Oin atara berria dago. Errekona zuzenien orduan. Bai, hori da. Ingo itxuguna da, gainerako barazkiak. Berakatza. Jengibrea. Eta, venga, piperra. Eta kipula. Venga, hauek, hasiko gara lehenengo salteatzen. Goxua dago, Holan bakara eta bestela, saltsa batekin bebai. Veganu izaten bazara, guacamole apurtxo batekin, edo tomate saltsa batekin, edo alioli batekin edo oso goxua. Hori, alioli lan buztitzen lan pik. Bai, bazkenien patata brabak balitz moruen, baina, bai, goxua dago. Baietz, animatu. Aukera dago, gaina lehen, hemen askotan aipatu izan duguna, ez? Osai batzuk bilatzeko, muitu behar zinen ez dakit, hiriburuetara, baina gaur egun, zuen herriko belarden da, edozein belardendetan, tofua izango zue, eta gainera, izango dute agian trinkoa, baina nahi baduzue fina eskatu eta ekarriko dizuete. Seguro. Gainera, ontxe, 2008tik aurrera, ospatzen da, munduan ziar, urriko lehengo astean, aste vegetarianoa. Urriak bat, izan zan, vegetarianismoan eguna munduan zehar, eta azaroak bat da veganuen egun internazionala. Beraz gauz, oso hilabete berezi baten. Hemen ez dakit iten dien olako ekintzak edo, baina nik badakit sare sozialetan, astelenetan, erabiltzen dela, hashtag bat, esaten da Meatless Monday, eta da, aragi barik eta arrain barik, errezeta vegetarianuak igotzeko eguna dala. Adibidez, eukitzen bozu errezetagune bat, eta Instagramen edo TikToken, astelena izaten da, errezeta horrek igotzeko eguna. Eta ez dakizenentzako zer dan hashtaga? Hashtaga da... Karratu hori, ez? Almohadilla, betikue. Eta da hori, sin más. Hortan ez gara sartuko. Ez, baina horre gauzak asaldu inbardielako. Ia da guk hemen gauza pilo bat esaten ditugu. Jendiak ulertuko, ez dakit, nik kirol mundua ipatu dezakera modu. Ez zoi nuen Iron Man bat. Zer da Iron Man bat? Jendiak ez dakit zer da Iron Man bat. Horren, gauza batzuk asaldu. Guretzako hain oso normala direna, batzuen dako esaten dute. Agertu nintzen, oindala, udan, insostien, gure etxeko ETV-ko El Club del Tupper saioan, agertu nintzen nire amamakin. Eta hangabizen sare sozialei buruz berba itzen, eta nik aipatu nauen, hashtag hitza, eta nire amama agertzen da kamaran, eta zaten dago, gazta? Eta ez da, hashtag da. Sare sozialetan erabiltzen den, teknika bat, eta gauzak bilatzeko. Orduan, goiez errezetiakin. Kipula, piperra ja gorritzen. Kusuzue, 2 minutuan zaskaditzen. Orain, garizain zuriak. Niri garizain zuriak ez zaizki gustatzen zuritzea. Badaude batzu lodiagoa direnak, hoiek agian azala lodiagoa daukate, eta hoiek nahi baituzue zuritu aldituzue, ero ez. Eta zuritzen baduzue beti, gutxi gora bera, onarte, buru, onarte. Hau goikaldia, xamurra da. Fin hauek, dena jatekoa. Lasa ibili. Eta lehen, esan duguna oiaskoarekin egiteko errezeta hau, gero berdina izango zen gainerakoa barazki batzuk, eskura dauzkazuen barazkiak, salteatu, eta gero bukaeran bestean.
Oso ondo. Da, lehen esan dugu, Euskal Herrixen ezaukogula olako ekintzarik edo, hilabete veganua edo hilabete vegetarianua bezala, baina badau, zuk lehen aipatu duzu zure herriko txosnetan, jaixetako txosnetan eta egoten dariala, opzio vegetarianoak eta gaur egun, askoz gehiago. Da, Santo Tomasetan bebai, jatetxe, hori betidan. Santo Tomasetan txistorra, vegano edo? Hori, arrasaten ondikan ez da heldu Santa Tomasetan olako gauza modernorik, baina Donostin eta kristoneko arrakasta izeten dau, eta oso ospetsua da hango hori. Ez dakit, nik ez dut probau, beraz, ezin dut SB esan. Baina badau... marka bat oso ospetsua dela, estatu mailan itxen dauela txorizo veganua, eta entzabien Toledon, hemen daukat herrixan izena, entzabien spot bat, iragarki bat gau, Aldenueva de Barbarroion. Aldenueva nintzuten hori? Nik launpia euskate, eta esan zen. Bueno, bosteun pertsona bizide, beraz ez dakit lagunen bat izango zuen horti. Lauren nirea, die lagunak. Bosteun pertsona horretatik, asko dedikatzen die, txorixo produkziora, eta abeltzaintzara, ez? Eta eurei emate dut osatzen, herriko plazan probatzera, esan barik veganua zala, eta askok esaten zauen oso goxu ezaula, eta gero esaten zatzen, hau ez da guara gixezin da, eta ez zauen sinisten, beraz? Ez dakit iragarkisa da, baina probau biko. Bueno, lehen aipatu duzun, boloñesa hori, egindakoa soja testurizatu egin, nire lagun egin nien, eta gaina egin nuen lehenengo, eta ero, grabatzen bideoan da nola ite, eta, ze goxua boloñesa, ero erakutzi nien, hori ez da, eiken, ostras, ez da gizu, igual, musulman bati urdaiazpikoa sartu da zenio moduan, berdina. Hau kurri pasta da, kurri pasta txorienen, ez dakit inoiz erabili dugun, normalen kurri hautzean erabili izan dugu, Honek indar potentea bauka, Botako kurri pasta pixka bat, azukrea, koiaraka da, gutxi gora, panela azukrea kasu honetan, txuria baukazu, txuria erabili, soja saltza, horretik gatzik ez dut bota hemen, soja saltzarekin gatza badaukagu, bi buelta, eta ja hemen zapore, indiarrak eta zizaizkibu etortzen. Zaporie, usainek. Bai. Eta oin, koko esnea, eta salda pixka, barazki salda kasu honetan. Eta koloriek bai, zelako politxak, ez da? Bueno, ingo duguna gure tofua bertan sartuko dugu, hau irakiten hasiko da, eta hemen ukingo dugu, 5 minutuz irakiten. Gero hemen daukat martorria ere bai, botako dugu hor martorria, eta ero azkenean izango da bakarrik salteatzea, gure arrozaia itzali dut. Tapa oraindik jarrita dago. Eta gero izango da salteatzea, espeziekin eta lima asalarekin. Eta listo, baukagu. Gure gaurko lehen arzeta, egin da. Eta Patrik lagungarria dauka honentzako. Adi. Bueno, voila! Hau, gure tofua listo dago. Eta hemen gure arroza ere listo. Bakarri falta zaio, ikutu berezi bat ematea. Hortarako, olio tanta bat, piper beltzale batzuk, kumino ale batzuk, eta beti esaten duguna, hau aukeran, zuek nahi duzuena, ez duzu ezetan inberre, espezian kontua bakigu, zerbait nahiko personala dela. Eta arroza bertara botako dugu. Gaur esan dugu dela urriak 10, astelena, ez? Eta, egun mundialetaz buruz gabizen berbaitzen, eta azkenean, aipatzia da, gaur dela osasun mentalan egun internazionala. Azkenean gaur egun be estigma asko dauz osasun mentalan inguruan, eta ez dau egon bidan tokixan, ez? Eta nik uste dut osasun publikuan eta inbertitu beharko zela gehiago psikologo eta psikiatretan, zendekan ez dau gizartean leku berdinean. Bai, hor jende asko, eta jendea bebai, medikura juten da moduan, tripako mina euskalako, ero ez dakizatik, sabaitik gaizki egotea ere normala izan daiteke, eta gaur egun gero eta gehiago, eta hori tratatzera esaten dana. Zapaitik txarto egotianik ez dut ez dala oso. Bueno, esaera bat danok ulertzeko moduan. Sabaitik arazo, sabaiko burua, eukitea buruko mina, baina beste modu bateko buruko mina izatea. Orduan beraz, azkenean gait fizikoak edo psikologikoak eike zeike,
Beraz, fizikoa daukozunean, mediku batera joaten zara, eta psikologikoak dituzunean, beste mediku mota batera joaten zare, eta, ni neu egondan hau terapian, eta gauza, gaur egungo, gauza oso normala da, eta normaltasunez hartu bidugu, ez? Nire kuadriako jende asko egonda, ondiokan badauz estigma da, ez da horrei buruz naturaltasunez berroa itzen, baina, bueno, joen sarie biherra badauko zuez, ze gauza hona da zuentzako, eta da danontzako. Bueno, hau listo, arroza salteatu barazkiekin, aldamenian jarriko dugu, eta bestaldean, gure tofua probatu dugula, eta pikante bixi puntu eder eta goxua dauka. Horatik ni pozin hau. Eta beti, arrozakin da holan jartzen duen zerbait, saltza pixka bat, beldur gabe, baina aldamenia. Eta hau, preste hongo zen. Hemen dago zuen, gure kurri tofu veganoa basmati arrozarekin. Atarabiko, sardeiska paretxo bat olan probatzeko, ez da? Bai, mesedez. Bat zuretzako, txoin. Hirugarren bat, alezentzako, gero. Lasai, gaztia, lantalekoak hemen dauz, desiatzen. Desiatzen ez dakit, batzuk igual ez baina. Bueno, probatu eta gero desiatzen egongo dira etxian eiteko. Hori da. Eta ointxe gatoz, ogi lau batekin, hau igurtzeko apurtxo bat. Eta ointxe gure kurrixakin jateko lagungarri bezala, ingo ogi txikitxo bat, edo noran ogi lau bat, askarra, eta horrek, ingo hori gure kurria bustitzia, da goiara moruan erabiltzia jateko. Orduan, zelan ingo ogi lau askar hau. Osagai guztiak jarriko ditugu gopor batian, eta egurrezko koiara batekin nahastu. Bai irina, jogurra eta gatza. Gero, lau bola txiki ingo ditugu, eta arrabola batekin zabaldu. Gero, sartakin baten minutu bat alde bakoitzetik oliba olixo pixka batekin, eta jateko prest. Listo. Bai, gauza askarra eta da, askotan be, ontxe, erabiltzen die ogi asko, ez? Jendiak ogia itxeko ohitura, azten dabil edo badauka, konfinamentu ikusten. Konfinamentu zenbat okine atarazien, zenbat jende. Zukaldari eta okine asko. Eta jende asko pentsan dago, ogia itxia etxian badala komplikaua da biosula beti laba, eta ez sartakinean be ogi asko inleike. Ez lehengo gunean gabizen taluen buruz berba itxen, bebai dauzkagu ez dakit arepak, edo gaur ingo duguna da, nan ogi antzerako zehozer. Nan ogia da indiako ogi bat, baina, han be, urez eta irinez itxen daue. Nik honi jogurra gehitxukotzat, eta altxagarria. Bai? Orduan, egingo dugu irina bol baten jarri, eta nahaztuko dugu altxagarriarekin, eta gatz apurtxo batekin. Atzarria, hau, gozogintzan erabiltzen dena hori kimiko, ez? Bai, hori da. Hori hautz hori, ez da freskua ez da beste aukinena, ez da ogian, hori, bizkotxoan altzagarria. Ez da. Orduan, ointxe, ontzi baten, zulotxo bat ingo dugu, eta jogurra gehitxuko. Pasako ez da zuko jaratxo txikitxo bat. Likido erabiliko dugunak, jogurra izango da? Jogurrak horre emangotza, krematasuna. Bale. Jogur bat, 125 gramo. Jogurra naturala, 125 gramo, eta hori, azukradik ez. Ze bestela, marrubizko jogurra ero erabiltzu bezu, igual apur bat arralua. Igual holan, ez dakit, igual zoze berrikuntzaren bat edo ditzen duzu. Eta azkenean ogiak ez hori daukate, ez? Ogia baino, nik uste dute betidanik egondan zerbait, eta oinarrien beti berdina eraman duela, ez? Irin bat, irin ezberdinak, noski, gero likido bat, guk kasu ura izaten dara normalean, baina erabili aldugula beste edozer, esnea erabili aldugu, gero guk hemen erabiliko moduen jogurrarekin, azkenean horren likidoa dauka hor, gatza, eta, altzagarria bai, ero ez badaude ogi batzuk, direnak zapalak direnak, eta ez daukatela inungo altzagarririk, ez? Eta altzagarriakin beti, pustu iten dira.
Eta sartaian egitean, bueno, gure amabak ite zituen, holan talo antzekoak, baina gari irinakin. Eta bai, plantxan, Eta eskotan, sutan jartzen dozunean, sua ikutzen bozu etxian nik sua daukat, eta suan jartzen dozu eta pustu itxen dira. Holan, eta ez dakit politxara, espektakulu da. Hori da, gaina, momentua gero, bueno, horzien batzuk taloak holan itzen zituztenak, eta pustutzen zanean, orduan ireki, eta hor barruan, izango basa moduan horre, pita hogi bati moduan, baina geratzen zen oso fina. Osa, claro, azkenien da geruza bi fin, eta barruan sartzen da. Bai, nahi duzun betegarri xa. Honek, bueno, betegarri bezala be, erabilileike holan erditxik zabalik, baina, bueno, guk momentuz, ez du kurria barruan sartuko, baizik eta bakoiara moruan erabiliko. Orduan, hau, bueno, lehen da bizi, nahaztu dugu gurrezko koiara batekin, eta ointxe eskuekin ingo. Orduan, nire erastuna kendukot, eskuak bustita, eskuekin ingot. Vale, hor belikidoa sartuko diogu. Bai. Eta orduan joango gara, apur bat amasatzen, eskatzen dagoenen arte. Bai, hori azkenean behar dugu hori bat, gero hori lusatu egin behar dugu, ez? Homogeneoa izatea. Eta hemen izaten da, bueno, pazientzikin, lasai garri moduan, hartu eta... Bai, terapia bezala be, bai, ez da... Eta hogiak egitea animatu zaitezte etxean. Segian, azkenean, betiko gure hogia. Nahi duzue, berdin zain, luzea, basarriko itxurakoa, hor azkenean, nik etxean, bueno, hogia egiten dut, bi asteri behin erolan, eta egiten dut, handia eta izosgailuen gordetzen dut. Eta egiten duguna da, normalian, gari irina eta gero botatzen dio baita sekale irina. Bai. Uneko lautik iru gari irina eta bestia sekalea. Ura, gero legamia, freskoa erabiltzen dut, oliba olio pixka bat eta gatza. Landu, hor lehenengo aurreneko artxidura bat egoten da, lehenengo fermentazio bat egoten da, usten du bola bat ateatzen da, holako gopor batean, bol handi batean, eta altzatzen denean, hartu, landu egiten dugu hori berriro ere, eta ja ematen dugu nahi diogun forma. Luzea, borobila, nahi dugun moduan. Uzten dugu berriro, trapu batekin estalita, eta bigarren hartzidura bat egoten da. Hor berriro, pustuko zaigu, labea bero behar du, 220 gradutan, hor komenigarri izaten da lurrun pixka bat egotea, katilua sartzea likido pixkatekin barruan eta ogiari mosketa batzuk egin, zebestela horrek tipikoa dauzkanak, nahi dituzuena, marrazki bat egin aldiozue, eta labean 220 gradutara, 20 minutu ordu erdi, segun ze hori egin duzuen. Eta zuk, hainbeste hogitxe itxuzura, nik nahi dut... Hainbeste ez, Bueno, baina, aditu esata, nik nahi dut, holan, truko bat, ze gero, irinakin da urakin ibiltzen zanean, zelako atzamarrak, holan, geditzen gatzu dena... Garbitzeko? Bai, garbitzeko, nahi pentsaka sai-saia. Txorropien ipini eta urakin, Orduan beraz da, terapia ikia, ze azkenean, bueno, ebiltzen bizea holan, eta gero terapia bai ez, espa holan apurtxo bat eskundako. Bai, eta estropa joakin, emon bestela. Hori alambre dunak horreko sondok entzen dodan. Bueno, hori ez daketa espa antzerako dan. Hemen jarri dut mai baten irina, eta ontsa zabaldu bidugu gure bola. Orduan, eingo dugu lau zati desberdinetan. Ingo ditugu lau bola txiki. Eta horre lusatuko ituzu arrabolarekin, ez? Hori da, hemen daukat arrabola, irina, gure ogitxo zatitsuak, eta bola batzuk zabaldu ingo ditut hementxe. Hau, errezetia... Bai. Nire eraztunaz lapurtu, Ez da nire guztik. Ez da zure guztokoa? Enaz imaginatzen olako batekin. Jarrizu. Ez da nik atzamarra loditxa dakoaz, Bitxo, txikixian, justo. Bueno, irazten dut, ondo geratzen jatzu. Eso zen oso interesante. Bueno, nahi dosunean utzikotzut. Bitxo, hau jarri eta ja argazki bat, selfie bat atatzeko gugu ematen dit. Gaur, urriak 10, Durangoko jaia laster dator, San Faustuak orde euskagu bate joka, subia ere badaukago, batzuk ingo dute, beste batzuk ez. Nik esan binauen, egun internazionala, alesek kurria probatu eta zigorrek erantzuna jasteko eguna. Egun internazionala. Bueno, eman gotza holan forma, nik zehoza holan etxian itxendotenean, igual ez dala forma perfektutan, eta geratu nik esatotzat forma artisaua. Orduan, eman gotzau forma artisaua, dozu eskuekin egin, edo arrabola batekin zapaldu. Eta holako, hogi lau bat, jarriko dugu ointxe olixo apurtxo bat sartakin baten, eta ingo dugu minutu bat aldi bakoitzako. Eza, eta hogia egiteko beste modu bat. Eta, bitu, hemen, atara behar dugu liburu bat, Kanpinean egiteko errezetak laberik gabe. Bai, ez da. Hemen dago zu beste aukara.
ogiarekin egiteko, eta, tak. Iepa, Venga, regabe, Ez nila, ena zerreten. Hasi dugu astea txorienen, eta, bueno, errezeta pila batekin gabiltza, Aste honetako aia denak prestatuta, bintzat buruan badaude, eta hor joango gara, egunero hemen zuegana etortzen, eta, bakizu, goizetan ere izaten gara, errepikapenako. Egunin batean ez baduzu egusten txoriene, jakin gaurkoa datorren astelenean botako dutela. Eta gero ontsa bai, Instagramen reelsak eta dana igoten. Gure errezeten laburpena, reelsetan, Instagrameko reelsetan dau, abildua txoriene. Beraz, laburtuta, azkenean reelsak die hori, ez? Hori zu pixka zure webero, zure Instagrameko zarean badie, ez? Errezetak hartu eta azkarraldera, irudiekin, nola egiten dien, ez? Bai. Azkenean bai, gauza bat, erresa, atarako ez da zu platertxo bat, zigor, ikusi duzu, buelta bat eman dotzatela, ez, minutu baten edo zuek, minutu bat kontau, ero, joen ikusten da, buelta ematen, holan, urre kolorekoa edo ataten danien, hori da momentua. Orduan, eingo ditxugu, bi bakoitzeko bat bakoitzan dako. Eta gero, hori, holan bakarri jateko ez dakit, baina nik horratzen nahi bauzu mikroin labean sartuko dut horrelako tofu zoragarri bat, kurri bat. Gure bozu bitartian joen berotzen, nik ogisak bukatuko ditut, eta segitxuan gatoz, errezeta probatzera. Hemen daukau gure ogi lau azkarra, betxu zelako koloria, zelako testuria, ontsa probauko zu zaporia be, ona da, eman gotzut probatzeko, beitu, zatitxo bat olan, SB barik probatzeko ogisa, zatitxo txikitxo. Txikitxa. Jogurra nabaritzen da, Bai, ez da, zaporia dauko jogurrana, eta da, biguna, baina kanpotik kurruskaria, eta da, benetan, ikusi oso ezelako errazitzen dan, eta aukera oso ona, etxien, afaltzeko, edo, gurosu nahiteko. Bai, holan, untau aldan edo zer, holan, igurtzi aldan edo zer, humus batekin, edo nahi duzuenak jateko, bikaina dira. Gure kurri veganoarekin, tofu ezindakua, nik emango zaz, behitxu. Ontsa emango zu zatia hundisa, koiara morben erabiltzeko. Nik hartuko tolan zatitxo txikitxo bat, eta ikusten dozu, Bueno, gaur, hasi gara plater esotiko batekin, da bihar, Patrik beste plater esotiko bat ekarriko dugu, bikaina, beraz badakizue. Bixar gauz.